Mariluchi, Mariluchi. Aurten ere, azaroaren batean, zita dugu zuekin zarautzen. Bai, Aspanogi elkarteak, Gipuzkoako haur minbizidunen familien elkarteak, Mobibik eguna antolatu du, 3. Hoize, zarautzen ospatuko dugu, eta sekulako egun pasa izango dugu denontzako. Bederatxietan, mendi bizikleten trabersia. Hamarretan, triatloi txikia. Eta igeri ere egin behar alda. Bai, baino ez getariraino, Piritx, kiroldegiko igerilekuan han ibiliko ja, aur txikiak triatloia egiten. Baita go ere, mangituak. Hamaiketan, zarautzi emango jogu, bira eta buelta, famili giroan denok bakoitza bere bizikleta hartuta. Eta 11:00 aurrera? 11:00 aurrera, zirkuitu guztiak irikita izango dira. Nahi duenak, nahi duen moduan, bizikletaz gozatzeko. Aizu Porrotxeta, gure saioa noiz izango da? Arratsaldeko 5:00. Pupu eta Lore ere bertan izango dira. Eta gure umetxoekin batera, Zarauzko eta inguruetako talde pila bat gurekin kantuan eta dantzan. Anima zaitezte! Sarrerak, Merkatu plazako Lukas okindegian dituzue salgai. Azaroaren batean zarautzen! Aspanogi elkartearen Mobibik eguna. Aupa kuadrilla! Guazen entrenatzea! Bai. Bat bi! Pelayo! Bat bi!